Bermeon gauz, Bermeko hartza frontoian. Izan be, hemen, Alkartasuna dantza taldearen ikuskizun unkigarria izan da, 50. urte hurrena dela eta emanaldi berezia egin dabe taldearen historia, hainbat belaunaldi batuz, holtza gainean egon dira berriro be, lehenengo dantzariak eta gaur egungoak alkartu dira, eta mende erdiko ibilbidea ospatu dabe. Ikuskizuna unkigarria izan da, dantza tradizional eta ezagunen bidez taldeak urteetan egindako lana gogoratu dau, dantzari, txistulari eta trikitilarien parte hartzagaz, eta horren artean korrontzi taldeko trikitilaria be izan da, hainbat dantzari eta bestelako protagonista edukitzaz gain. Emanaldian, omenaldi berezia be egin dabe, eta Bermeoko udalak be bat egin dau ospakizunagaz. Nadian eme Somali alkateak eskerak emondu utxe, Alkartasuna dantza taldeko kide guztiei, herriko kultura eta euskal dantzak belaunaldi bizirik mantentzeko egindako lanagatik. Hartza frontoia jendez bete da, eta ikusleek etxalo zaparradaz lagundu dabe emanaldi osoa. Musika, dantza eta emozioa protagonista izan dira. Alkartasuna dantza taldearen 50 urteko ibilbidea gogoratuz eta ospatuz. Herriaren kultur ondarearen parte garrantzitsua dela berriro be agerian itxi dabe.
Txotxongillo. Arratsaldeon danori eta aurretiz mila esker. Beste egun eta pentsaten hau azikeratako zer esan, eta hau ikusitze, ez da itxe. Urte berezile da guretzako, da notak izuen moduen, 50 urte, hainbeste ekitaldi injuzia, da honio falta du zitzeko, gaurko egune da guretzako garrantzitsu. Diferentzizegaz. Alega da egune, da aleginduko gara, gure 50 urteko historize kontaten. Bai dantzakaz, bai musikiaz, bai argazkizekaz, bai bideokaz. Orain da 50 urte, haulan jantzitze, hasi gari zen mutil batzuk. Gero batu zien neskak, eta patxi beitia, eibartar baten gaine jungaritzen. Guzandun dantza gehiago ikasi. Erakutsi dozkun dantza gehiago, eta 50, eta hemen gauz. Eskerrik asko da hori.
Hainbat oztopo gainditu behar izan ebazan taldiek. Halabe, zailtasun horrek taldien barne kohesioa eta elkartasuna sendotu edien, eta bestelako proiektuetan pentsatzen hasteko aukeri emon eben. Esate baterako, nazioarteko folklore jaialdize edota atzerrirako lehen bidaize. Baina dantza talde baten garapenien sortzen dan erronketariko bat, errepertorio propio bat lantzen joati izan ohi da. Eta lan horretan, asko lagundu euskun, nola ez, Txebi Arriagak. Bere laguntziega sortutako da, beste dantza eta koreografia askoren artien, laster ikusiko dozuen Arabako popurrize. Eta errepertorio garrantzitsua edan moduen, zuzeneko musikie izati ere, ezinbesteko osagaize izan da taldientzat. Euskal tradizio hori eutzi ahal izateko. Musike barik ez dauelako dantzarik. Lehen urteetan, txistu eta danbolin soinu utzegaz dantzatzen ibili ginen. Dantza barrizek ikasten junala, instrumento desberdinek sartzen hasi ginen geure dantzalizetan. Adibidez, gaitak, Arabako popurrizen, edo akordeoi, biolin eta biolontzeluak laster ikusiko dozuen luzaideko dantzetan. Urtien joan etorri zen, dantzatan ez ezik, musikien ere aberastasuna mantentzen ahalegindu izan gara. Eta errepertoizue eta musikie garrantzitsue dizen moduen, badau beste faktore bat, talde honen iraupena bermatu ahal izateko ezinbestekue izan dana 50 urte hauetan. Atzetik datozenan bultzadie. Taldien etorkizune. Geure ume eta gaztiek. Garrantzitsue, itxiko estazue hau etenalditzu itzen atua zeinuen, geuse txubet komenta gure dogulakon, ze garrantzitsue da nenien etorkizune, eta hor dakuzen ime eta gazte danak, edo han mandan normalin imintzen dizen musiko danak, garrantzitsue da bebai talde baten biziraupenan bidien topaten juten garan jenti, ez da? Badakitz berak rato santartzu pasa dauela, beran argazkizan ikusi daueniko, badakit rato santartzut pasaten dauela, ulentzek burora, berantz makortute dakolakon, bai gutxagu geure ezkerra ona erakutsi, momento zehatz baten gitxienez, taldieri emontxon aportazinue, repertoizua beraztuten, dantzak irekazten, koreografizek ataten, zueko ikusten zuie beti motxile bategaz eta argazki kamara bategaz eskuetan. Bai, onerik izon todoterrenuri, errenteiko todoterrenuri gutxagu geure ezkerrona emon orduen Txebi, politxo, haulan itxizu argazki kamarie, da etorri. Esatez, ikusi den argazkiren baten, geure biziko momento zorizontsu baten parte bai esan da, eta azkanin hau da dantzi, ez da? Dakigun erakusti eta bidien topaten dugun jentiri, geure eskerrona emon alezatien. Eskerrik asko Txebi, segiko dugu bidin alkartopaten, eta animo!
Behin talde egonkortu zanien, 2001, 25. urteurrena prestatzeko lanetan hasi ginen. Horretarako, Juan Antonio Urbeltz etnografo eta koreografoarekin jarri ginen harremanetan, Kandarian ikuskizuna Bermeora ekartzeko. Dantzaren bitartez, jositako 7 upinez osatutako ikuskizuna hain zuzen ere. Juan Antonio Urbeltzek eta bere emazte Marian Arregizenak egindako Nafarroako eta Behe Nafarroako folklorearen berreskuratze lanetatik sortutako piezak gure errepertoriora sartu ziren era horretan. Horren erakusgarri laster etorriko diren kadrille eta irradaka dantzak adibidez.
gure eskerrik handizena emon bitzagu. Berak esan dozko honetan egunetan, pentsaten dagoela, 30-35 urte ero, hasi zan nahiagu azoten. Gu pentsaten du gehiago. Zer, hainbeste eta hainbeste urte gerugu azoten. Falle barik. Eta batez be, hau azkaniko urtie, Bizkaiko dantzari gunien antolatuten, personari garrantzitsuna izan da. Eta hori, neu personalmente asko eskertu bidot. Ze Bizkaiko dantzari gune antolatuteko kriston laguntzie egin dozku. Eta gaur gutxagu eskerrik handizenak emon, Jon Gaminderi.
Herriko kulturtaldia izanik, beti zaindu doguz Bermioko beste kultur eragilekaz harremanak. Horren adibide, 1983en hasi ginen Poli Larrinaga txisturarizegaz elkarlanien, txistu alardien, eta elkarlan horrek denboran jarraitzu dau musika eskoliegaz. Hortik sortu ziren, Pantsoa eta Peiogaz batera dantzatutako Euskara Plazara, edo Aitor Gorosabel, Xabier Ramuriza, Alex Ardui edo Mikel Urdangarinegaz egindako beste elkarlanak. Edota bermiotar musikagile garrantzitsuenetarikoa izan dan Jose Antonio Egiaren Gibelpe eta Bastarre piezentzako koreografiak.
aprobé unas oposiciones de correos y me mandaron de cartero aquí, a Bermeo. Estaba de patrona, el casero era conocido de un tal Pachi, que era el que llevaba el grupo de danzas de Bermeo. Y le dijo, oye, pues mira, que tengo en casa uno que hace danzari. Y digo, pues mándamelo. Bueno, al día siguiente pues fui al local que tenía y digo, bueno, ¿dónde se ensaya? Pues en una tiendita ahí, entro a la tienda y era una tienda de chucherías. A la derecha había un mostrador, una señora vendiendo chuches y digo, ¿y esto qué? Bueno, de repente pasan así la cortina y había una sala ahí, etapas con unas espalderas, unos bancos para hacer gimnasia y yo llevaba un cassette de música de Al Carlos, La Era, Land, también de Suberoa, que era el plato fuerte. Y entonces, pues con todo eso empezamos a ensayar.
1976 urtetik ona urte asko pasadiez. Eta, urte honetan, dantzari asko, musikari asko pasagara taldetik. Gaur egunien, 3 pertsona dauz oso berezizek, meritu handizedako jenak taldien, taldie sortu zenetik eta gaur arte, aktibo mantendu dizelakon, honetan 50 urtietan, eta, lanpilue intxauielakon taldien alde. Euretiez, Kontxi, Gaizka, eta Josu San Pedro. Gau berezi honetan, gutza guiegin, omenaldi txikitzu bet, hemen dauze. Zorizonak irurori, txalo bero bat. Hasikeratik nau ja dantza taldien, orduan niretzako esan da bizi moduen, no? Dana, niretzako da, dana. Nik ez da bizitzen alkartasuna barik, ez da hitz. Nik alkartasuna bidot, edozen momentutan. Aste bete banauen alkartasunako notizi jakin barik, galduten hau. Hauan da, galduten hau. Naure bizi da.
saiatzen, ni ez nagon tarakoia, adin honekin nola ingo ditut nigo haintxe berta flexioak eta abdominalak. Hoi izan zen bitxia, ez da lehenengo aldia, egia da hemen Bizkaian olako gauz gertatzen dela, baina bereziki Bermeon nahiko desende kostatu zen hasieran. Gipuzkoan badakagu, ohitura bat, dantzatu aurretikan, estiramendu batzuk, ariketa batzuk, salto batzuk, buelta batzuk, eta hoi estrukturatzen hasiera batean lehenengo kolpe horretan kostatu zitzaidan pixka bat hemen. Gero behin ja, bigarren, hirugarren ensaioan, badakizunean hoi ongo dela, erresago sartzen da. Batzakin zen dauen 50. urte hurrena,
Eta orduan, alegin du ginen, herriko talderik gehienak zehoz ere itzi da. Geuze handiz dena izen zen, alkartasuna gazen gendun Bermeoko poemi ditzuten dana, eta Patxi Bilbauek zuzen dute, besen zen ekintze bat, mundiala, engen duen, espektakulu baten emoteko, eta beste ditzen emon gendun. Alkartasunan dantza taldeko 40. urte hurrena, eta guri 60. Eta hor batu ziren erraldoien konparsakuek. Arek 10 urte itzen izan dabe. Da horren gendun gero, Bermeo dalako gure mundue. Erraldoien konpartsi ez da, zer alkartasuna barik. Dantzako jentiaz izan, erraldoien konpartsikaz, praktikamente. Da gaur egunin behon dino, jenti dau, taldien, entzen dauena bizetan lan. Bai alkartasunan, da bai erraldoien konpartsa. Bueno, ikusiz bideo horretan ez da. Gaupe baku eskerrak emoteko herriko beste taldi biri. Bat erraldoien konpartsie, aurten 20 urte, hasikeratik hainbet alditan intzulan alkarrik, Josebak esan dauen moduen, sortuteko erraldoien konpartsie, dantza talde batzuk esan ziren parte, gero berondutxua beste batzu sartun gara eta talde bizetan gauz. Danotak igu zelako ezitu dakoien erraldoik, da buruantize Bermion. Eta 20 urte itxi ez da erreza edo edonontzako bez. Eta gure dugu eskertu benetan Bermeoko erraldoien konpartsiri. Bai. Eta bigarren taldie Bermeoko abez batza. 70 urte. Harin esaten dize, 70 urte. Orain dela 40 urte, guk 10 hitz esan duen. Da honio bakua zikeretan, erdi galdute ibitzen gaizen. Eta bezbatzakin zauen, 30 urte. Eureri eskerrak, gauz hemen bizirik. Eureri eskerrak. Han urtine mondozkun bultzaka die, alkartasuna dantzataldie, hortik urte horrenatik, aldatu izan kompletamente. Hartu duen beste formalidade bat, Bermeoko abez batza ikusitze zelan funtzionatzen dauen, zelan lako lanaitzen dauen. Eta ja pasadez ja 40 urte. 70 urte, harin esaten da. Txalorik handizena alto zuena, Bermeoko abez batzari. Kontuz, kontuz. Esketa.
Eta ekitaldize baurrera segidu bidau. Ez dugu zu, esker handizenak, guruz gorrizeri, guaze amen otera itxik, esker handizena bene-benetan. Ikusitxe zelako egualdizetakun, zelako temperaturetakun zen eta bar, beharrezan alkintzu amen gehu esoteko. Da eskerrik asko bene-benetan guruz gorrizeri. Eta aprobetxako bai eskerrak emoteko, hau dan aurrera eruteko, bai zantzizekaz, materialagaz, espatakaz, arkukaz, kaizekaz eta bar, bakizoko itxasalde dantzitaldiri, Mundekako gaztezar dantza taldiri, eta foruko Urdeibai dantza taldiri. Eskerrik asko benetan. Elkartasunekin kolaboratzen edo proposamena pixkat jorratzen eta aurrera egiten. Hasieratik konturatzen zara, Bermeora zatozenien besteleko pasio bat daula. Hemen entxeguek eta eurekin elkarlana eta elkartasunarekin elkarlana bestelako maila bada. Ez dakit, beste era batean bizi da dana, bestelako pasio bat edo dago hemen Bermion, eta benetan bai emanaldiak eta bai ensaioak eta prestaketa lan guztiak izan ziren oso potenteak bizitzeko eta gozatzeko. Zer, azkenean gu korrontzi bezala asko gozatu denun hemen, eta beti etortzen garenean Bermiora, beti gozatzen dugu. Beste modu bat da bizitzeko, ez dakit, nik kresala zer dan. Halako tokietara eltzen zarenean eta elkartasunaren entxagu batera eta etortzen zarenean ikusten duzu nortzuk zaintzen daben benetan tradizioa. Eta are gehiago gazte-gazteak ikuste dituzunean, umeak eta antzekoak ikuste dituzunean, oso gauza politia dela, eta elkartasunak egiten dauen lana hori da batez be, tradizioa zaintzea. Naiz eta gauza berriak frogatu eta bestelako dantza batzuk ere sartu, nitzako da tradizioa zaintzen duen erreferente bat. Zorron katu zama, txekabeztuz gora bera kaletitu bat. Bibegi txikian tristura, alaitasuna da berdutena. Herri oso baten hauzpoa, bihurtzen da nura trikitisa. Kanta horitik aneualdera, ume txiki batan irrifara. Triki horo troko bandera zararen zoinua, laguntza berduen asku bat, emaio deno boztekoa. Herri oso baten auzoa, bihurtzen da neura trikitisa. Kanta horitik aneu aldera, ume txiki batan irrifarra. Kanta bat kantatzen letra bat abezon firi para mila zorio. Agurretzan eta bagoaz kuplazar batenin, ai abajo! Herri oso baten auzoa, bihurtzen da neura trikitisa. Kanta horitik aneu aldera, ume txiki batan irrifarra. Apa Bermio! Herri oso baten auzoa, bihurtzen da neura trikitisa. Kanta horitik aneu aldera, ume txiki batan irrifarra.
txiki baten irrifarra, ume txiki baten irrifarra. Altzazkua Bermeo, venga, guazen! Ei, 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 ei!
Haupa elkartasuna eta zoriona 50 urte horien gati. Txalo bat bere gintzat, eskarrik asko, apazue! Naguseri zelan ez eskertu. Munduri bueltak eta bueltak emoten dau korrontziaz. Munduri benetan, Ontze denbora itxin Malaziatik bebiltze. Eta suert... Eta suerti okintzu gaur libre, gaur. Egun be libre. Topera da bil. Esan txagun, etorbalekide, gugaz tantza batzuk itzen, eta... Bero larregi, minzu, bero larregi. Bai, hori egizita, bai. Eta leheneko momentu horik esan dozkun baietz, zelan ez, hainbeste, ikustu bideon, hainbeste aldiz egon gara beragaz dantzan, eta daton urtien, otsailen, ezta? Otsailak 13, Asmudako gizon honek ekitaldi erraldori behetitzeko beken, milerantzari gitxikora bera. Eta algartasuna bertan ongo dako. Hombre, así que... Eskarrik asko hau zeri ben eta bihotz bihotzez. Bueno, eskarrik asko. Eskerrik asko. Bete berandu hau, 2018 zen, Thierry Bizkari, behen afartar kantarize gurutzatu zan taldien bidien. 1912 kantauri itxasuen gertatu zan Galarrenaren arire, sortutako 100 alargunen dantza kantuen arire. Sorigaiztoko gertakarizek, Galarrenak, 153 hildako eragin ebazan, 116 Bermio tartarteko. Kantuen bideokliparen erdigunien agertzen zaku Bermio, eta protagoniste geure dantzari olatz teietzea. 100 alargunen dantza kantuen, Usua Alberdiren hitzak, Patxi Labordaren pausuek borobiltzen dabez. Soka dantza eran, dantzatutako masurka unkigarri honetan. Bermioko plazaren beltza, hutsaren beltza, edertasun, handia beltza, bizi, minaren beltza, zerua beltza, bihotza beltza, soineko beltzaren beltza, dantzari alargun beltza, maitasun beltzaren beltza, itxasoko marmarixia bare, barkamen bila dantzarien, azal zurbila esku, epelen bila, senarra hila, semea hila, ilargia biribila, manzaren murmurixila, itxaso berrien bila, elkartasun malkoen dantza, izar berrien dantza, egun senti, argien dantza, xaren, moreen dantza, andreen dantza, suaren dantza, sortuko direnen dantza, minaren, pozaren dantza, bizitza beraren dantza, tralalara, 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 trialalara, Bermioko plazaren beltza, hutsaren beltza, edertasun, handia beltza, bizi,
minaren beltza, zerua beltza, bihotza beltza, soineko beltzaren beltza, dantzari alargun beltza, maitasun beltzaren beltza, itxasoko marmarisila bare, barkamen bila dantzarien azal zurbila, esku epelen bila, senarra hila, semea hila, ilargia biribila, dantzaren murmurisila, itxaso berrien bila, elkartasun malkoen dantza, izar berrien dantza, egun senti argien dantza, sare moreen dantza, andreen dantza, suaren dantza, sortuko direnen dantza, minaren pozaren dantza, bizitza beraren dantza. Orain dela 8 urte, hor publiko tartin dauen bitarte batez, Juana Praiz Koiote, dei bat okin zandun. Dau abeslari bet, Tierri Bizkari, lehen kalakanan, otzan dana orain bakarta dien, eta Bermioko zozer gure dago egin. Dagu da Bermioko dantza taldiaz, kontatu para. Bueno, venga, ingo berba, ikusku zer dan. Eta ikusi zuen bideon hor, ez da? Oiko plazan, alargun benetan batu zandun. Hortik egunetik eta aurrera, hau abestize, hainbat herritan, eta Bermion galernagunien falta barik, kantaten da, falta barik. Eta dana esker, Tierri Bizkari. Guretzako, opari handizena gure herrizentzako. Eta Tierreri bardin, esan txagonien etorbalekide gaurko ekitaldi berezionetara, hasikeatarik, baietz, dude barik. Eskerrik asko benetan, Tierri.
50 urte, harin esaten da. Bermeoko udaletik, zeuekaz akorda gara. 50 urte, geure kultura, geure ohiturek, geure dantzak erakusten, ikasten, eta, herri guztizeri, eta hori, eskertu behar da. Bai, geuretzako garrantzitsuen den gauze bat dela, ondino, eta gerota salbuespen bat hasi de izaten, euskerako arnazguni ezariela. Eta hori benetan txalotu egin behar dan gauze bat da. Dantza taldeko atzien, jente asko dau, ezta? Eta, aipatu diez asko, eta, eskerrik asko parte hartu dozuien hainbeste pertsona. Baienik dut aipamen txiki bat egin, hemen atzien zauzion bai guraso eta bikote guztizeri. Hemen, dantzari bakoitzan atzien, beti egonda, badau eta egongo da, bai guraso edo bikote bat prest laguntzeko. Bizperan horrek arropa guztizek atontzeko, prestatuteko. Horregunien goiz-goiz prestatuteko horrek moinuek, zapizek eta bar. Zeuek barik imposibili izango da. Zuen atzien, zuek dakizu zelan egon diez hainbeste jente. Zeuentzako oroigarri honen parte bat zeuena da. Eskerrik asko zeuei. Eskerrak emon, Bermeoko udalari, nola ez, eurepari guk ez tazetu segiko zan horren beste urte, hainbeste alkate, hainbeste zinegotzi, kulturako zinegotzik hainbeste pasaduz, uste dut danakaz harreman oso nahi izan dule, eta beste bari eskertu Bermeoko udalari. Eta ja maitzuten gu ez, eta nadiak esan da moduen, eskerra zaueri. Benetan, eskerrak. Hau frontei jolan ikusitze, eskertuteko da. Txalo handi betemon, zaueri. Eta aspaldizon, nire aurkezpen danak bardinean maitzute dutez. Zuek hor bitxartin zauzinien, gu amene hongo gara. Eskerrik asko bihotz.
Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.